Kaixo, Aritz Galdos naiz, eta ni LKS-en adimen artifizialeko proiektuetan zuzendaria naiz. LKS Next talde handia da, eta bertan lan mota diferenteak egiten dituzten profesional askorekin lan egitea tokatzen zaigu. Egunerokotasunean, egunero izaten dugu erronka berriren bat, honi soluzioren bat emateko. Gure kasuan, ni adimen artifizialeko proiektuetako zuzendaria naiz, eta nire taldearekin batera gure bezeroentzako adimen artifiziala aplikatzen dugu beraien prozesu produktiboa hobetzeko. Guretzako oso garrantzitsua izaten da egunero ateratzen diren teknologia berrietan arreta jarri eta hauetan trebatzea. Niri, nahiz eta nire esparrutik pixkat aldentzen den, niri kuantikak jakin-min handia sortzen dit. Batez ere, alde batetik ulertzeko oso zaila den materia bat iruditzen zaidalako. Eta bestetik, diotenez, adimen artifizialarekin ere badaukalako horrelako nolabaiteko lotura, diotenez, kuantikaren bitartez, adimen artifizialeko modeloak eta entrenatzeko teknika berriak eta etortzen ari dira, eta badirudi zientzia fikziozkoa dirudien gauza hau ate joka daukagula. Teknologian lan egiteko kuriositatea eta konstantzia nik uste beharrezkoa direla. Azkenean teknologiak aurrera doaz, eta onerako edo txarrerako oso garrantzitsua da noiz behinka burua altxa eta ikustea nondik doazen teknologia berriak, hauek aztertu eta hauek ikastea oso garrantzitsua da. Adimen artifiziala gauzak aldatzen ari da zeharo. Nik nagusiki bi perfil diferente ikusten ditut. Alde batetik, badaude seniorrak, eta beraiek badaukate bere lanbidearen know-how eta edo jakituri hori, baino adimen artifizialeko erramientak egunerokotasunean integratzea nolabait gehiago kostatzen zaie. Bestalde, hasi berriei edo newcomer edo gazte hauek egunerokotasunean erreztasunez integratzen dituzte adimen artifizialeko erramientak. Nik uste garrantzitsua dela erramienta hauek barneratzen ikastea, baina negozio berrietan, enpresa berrietako jardunetan hastean, nik uste ere oso garrantzitsua dela teknologia hauek menperatzeaz gain, garrantzi handia dauka negozioare barrutik ulertzea eta zer den egiten dela. Nola ikusten duzu adimen artifizialaren inpaktua epe labur edo ertainean?